Bai? Maria Jesus, seme alterau eren daukezu. Maria Jesus, seme alterau eren daukezu. Zuk ez jakin, azken ateatzen da diskoteka guztitatik. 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 Maria Jesus, seme alterau eren daukezu. Maria Jesus, seme alterau eren daukezu. Zuk ez jakin, azken ateatzen da diskoteka guztitatik. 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 Beti biltzen da juergan, kubatak eran da eran. Neska gazteneroia, da kriston sasoia. Oidekoi kabroia! Zuk ez jakin, azken ateatzen da diskoteka guztitatik. Zuk ez jakin, azken ateatzen da diskoteka guztitatik. Zuk ez jakin, azken ateatzen da diskoteka guztitatik. Zuk ez jakin, azken ateatzen da diskoteka guztitatik.